Nisa Goiburu 50 urteko ibilbide artistikoari da ospatzen Latires erakusketarekin Donostiako Kristina Enea Parkeko ingurumen honetarako. 19 ikusiko dugu Gabonetako kanpainak ere zenolako datuak uzten dituen. Gaurko saioan zehar plan asko ari gara mahai gainean jartzen aurretik dugun asteburu luze honetarako, beste bat dugu mahai gainean. Nisa Goiburu 50 urteko ibilbide artistikoari da ospatzen Latires erakusketarekin Donostiako Kristina Enea Parkeko ingurumen baliabideen etxean dago ikusgai. Joseba Lorza. Erakusketa datorren astelehenera arte, abenduaren 8 arte egongo da ikusgai, pintura, eskultura eta poesia biltzen dituen 50 lan inguruk osatzen dute erakusketa. Nisa Goiburu, egunon. Egunon. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Konta iguzu, zer topatuko du erakusketa honetan bisitariak? Ikusiko due gauza desberdina asko, baino denak gai batekin naturana. Eta, lan desberdina die, urtetako die, eta teknika asko erabili ditut erakusketa egiteko, eta gainaz ere bai poesia idatzita espezifikoki erakusketa honentzako. Guain dela ja urte batzuk inola Tolosan naturaldiakin. Egia da, ez? Teknika desberdina daude, obra batzuen kasuan pintura dela dirudi, baina gero gerturatu eta ez da pintura. Ez, urrutitio ikusten dana hemen, gainaz sala hontan guan dio gehiago, tela metalika da, eta jendea inguratu arte ez da konturatzen nola dago ninda. Baina lan askokin ditut, teknika honekin, ez dako juego haundia ematen da, joko haundia. Eta, gainaz dare obra batzuk, segun nola ikusten dien, bi alderrita ikusi dezake, eta nik uste hoi ematen diola tituloa, Nada es lo que parece, Joaquin Araujok idatzi zona bere momentun. Hori da, zure poesiaz gain, Joaquin Araujo naturalistaren testuak ere badaude, nola egin duzue bi testuak, bi lanak uztartze hori? Ni aspalditio idazten dut, nik esaten dut poesia narratiba, nik ez naiz poeta, baina impresiok idazten ditut lana inda ondoren, eta ze sugeritzen zit orduan, los sentidos orduan idazten ditut. Nisa, 50 urte, daramatazu artearen munduan, zerbait geratzen altzaizu egiteko? Nik uste bai ez, momentu hontan, hainbeste lan haindet, baina beti gelditzen da zeo zer. Nik uste hori ez dala bukatzen, iten dezunen bihotzetik eta intuiziotik zer ateratzen zaizun mundu berri asko daude. Bukatu horretik, aipatu nahi zen idan, askar, erakusketa honetaz gain, Latires honetaz gain, beste bat ere badaukazula momentu honetan. Bai, izena do Genesis, eta han oso interesgarria da, Sakanan galerin, Donostin parken ondoan, eta interesgarria da, zeatik da pinturak lehenengok, eta han bukatzen don epoka, hemen hasten da. Asi que interesgarria da bilak ikustea. Tako asko ze orduan zabalagoa da artea, nire artea. Han dau pintura gehiago, hemen baino hemen ere bai dau pintura, geometriko izan dela niretzako oso interesgarria, zergatikan ematen dizu beste mundu batzuta asko ze zabalagoa. Oso ondo, mezua zabalduta geratzen da, bi erakusketa horietara etortzeko gonbidapena, honen kasuan, Latires honen kasuan, esan dugu datorren astelehenera arte, abenduaren 8 arte egongo dela ikusgai, eta Nisa Goiburu, zorionak bai bi erakusketa hauengatik, eta baita orokorrean, zure ibilbide oparo horrengatik. Eskerrik asko gurekin izategatik. Eskerrik asko zueri, eta ez da bat arte. Hortxe gonbidapena, asteburu luze honetan seguru zuetako askok ere burutan duzuena da.